Euskal presoa etxera! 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 I eslaria etxera! I eslaria etxera! Ba, sentsazio bitxia da, nik uste, edozein preso etxea bueltatzen denean, ez, bere jaioterrira edo, ba, sentitzen du nolako, ez, barne poza bat. Ba, egia da oraindik olakotatik pasa behar garela, ez, nahi gaituzte iraganera iltzatuak, beraiek logika horretan jarraitzen dute batzuk, eta nik uste dut orain badala garaia esateko aski dala. Herri honek aurrera begiratu nahi duela, eta herri honek baduela eskubidea hori, errepresiorik gabe bizitzeko eta preso politikorik gabe bizitzeko, ez? Eta honekin ez gaituztela gure erronka hortatik aterako, ez? Guk orain alegin guztiak eta bi egingo ditugula presoak etxera ekartzeko batetik eta bestaldetik gure proiektu politikoarekin aurrera jarraitzeko. Orduan jarrai dezakete hor errepresioarekin, baina guk aurrera egingo dugu borondate horrekin gaude eta uste dugu gainea herriak halaxe eskatzen duela. Auzitegi Nazionalak bere euroagindua eskatzeko arrazoi aitzakia baino ez da. Izan ere, orain barne ministroaren Grande Marlaska bere atxilotze agindurako ezarritako inputazioa Frantziar poliziak idatzitako bi txostenetan ezeztatu zen. Estatua edozer egiteko prest dago. Eskuin mutur polizial, judizial eta mediatikoa edozer egiteko prest dago gatazkanen ondorien naiz zergatien alorrean aurrera pausurik eman ez dadin. Thank you.